Oh, hemen zarete, amigos y amigas. Freskagarri bat naiz, Txokolatezko izozkia ere badaukat. Nork nahi du txokolatezko batzuk? Txokolatezkoa norbaitek? Inork ez? Hola! Marrubizkoa? Marrubizkoa ere badaukat, bai. Goxo-goxoa gainera. Han barruan daukat bat. Bi, hiru? Zuk txokolatezkoa? Bai, vainillazko bi eta txokolatezko hiru. Itxaron, banoa bia. Hemen nonbait egon behar du. Aztak irtena, igona zazu! Horixe da, hortxe dago! Oiene, borroka indarra eskalatik irteten da! Zaiak dira! Boazen dizkor! Bai, eskatu duzue. Hiriko pizza espresekoa naiz. Glutenik gabe, laktosarik gabeko mozzarella eta galorratzekin. Ez arrazoia! Agian horregatik ezin izango dut alde egin! Zerbait harrigarria erakutsi nahi dizuet. Begira, hau geranio hazia da. Eta hau berriz, kuia hazia da. Ez, pastela edukitzeko kuiak hazi behar dira. Eta ez geranioa. Izan ere geranio pastela elitzateke oso gozo egongo. Dragoi gorotzak garbitu ditut bi urtean, behin ere kexatu gabe. Zertarako, enaitzela behar baizain duteko? Lorea, nire bizkarreko mina erindu dezakeen munduko gauza bakarra. Hori egundokoa izan da. Eta esperientziaz dakit. Gaztea nintzenean, neu ere patinete txapelduna nintzen eta. Ea zer dagoen hautsaren azpian. Xonko harri bihurtu du eta orain nire maisuarekin eta lurralde honekin gauza bera egin nahi du. Ondo izan lagun maiteak.